Ezkerreko alderdiak antifasismoaren bandera altatu dute hauteskunde orokorretarako deialdiaren aurrean. Beste behin ere, esan digute, haiei bozka ematea omen dela arriskua gelditzeko erabakarra. Baina fasismoa benetan alda bozka bidez gelditu daiteken zerbait, hau eta gehiago gaur Burdinesian. Gabon eta ongi etorri Burdinesiaren 16. saiora. Gaurkoan nirekin, Eneko Karrion, Dorleta Giriano eta Jon Agirre, Gabon eta ongi etorri zuei ere. Heldi ezaiogun gaiari. Lehendabizi, nahiko nuke, era laburrean bada ere, hauteskundeak utzitako testu ingurua, baita orain irekitzen den ziklo elektoral berriaren nondik norakoak azaltzea. Bale, maiatzako eta 8ko hauteskundiak eta gero, ja Pedro Sánchezek aurrerapen elektoralan notizia hori edo jarri zen mahai gainean, eta alderdiak berriz bez sartu dira, bere makinaria elektoral edo martxan jartzea. Aurreikuspen guztien arabera, eta ja emaitzak pixkat ikusita, argi eta garbi, PPen gorakada da albiste nagusienetako bat, estatuan parte guztietan. Ikustea, zentzu baten Ayusok eukidaen diskursoa, eta PPek hartuen diskurso populista horrek bere efektuak euki ditu, eta horrek onura elektoral batzuk eman dizkio PPri. Guk imia duguna da ikustia, edo ikusi duguna da, zer dago kanpaina guzti horren atzian, zer dago santxismoaren aurkako borroka guzti horren atzian. Hau da, zein da PPek ordezkatzen burgesiaren frakzio horren proiektua urrengo 4 urtetarako. Hor, analista desberdinak esate dutena, argi eta garbi datorrena, edo urrengo ziklo honetan, gehien bat politika ekonomikoa gidauko dabena da, ikusi dala 4 urte hauetan, ez dala dagozen baliabide hoiek benetan garrantzia dakan horrei biderauta egon. Hau da, ez dala dagozen gaitasun ekonomiko guztiak etekinan eta enpresak eta lortzea begira etekinen metaketa berri bat abiaraztia. Orduan badagoela burgesiaren sektoria guztiz zentrauna idana edo proiektu horretan. Hau da, krisi momentu honetan bizi garanian eta gaudenian transformazio sozial, radikal berria jasotzen, gehien bat ekonomiari begira eta holan ikustea Europatikan heltzen nahi dela diru bat, eta PPek ordezkatzen frakzio horrek nahi daena da prozesu guzti hori gidatu. Hau da, berak eukitzia aldaketa soziokultural eta krisia den birmoldaketa prozesu guzti honetan edo bere gidaritza. Uste dut hori dela gehien bat zabaltzen den ziklo elektoral guzti honen atzian eta retorika gutzal guzti horren atzian dagozen benetako interesak eta guk behintzat komunistok edo euki beharreko edo erreparatu beharreko elementuak. Bai, eta nik uste dut kontestu elektoral honetako gako gehiago emateko, komeni dela baita ere aurreko programan aipatu ziren bestelako ideia batzuk ere gogora ekartzea, azken finean hauteskunde batzuen osteko eta beste hauteskunde batzuen aurreko egoera horretan, bai PSOek berak hauteskundetarako deialdia egitean, bai euren burua eskerti hartza daukaten beste alderdi batzuek, aurkeztu dutelako haien figura, hauteskunde orokorrei begira, nolabait demokrazia babestuko duen figura hori bezala, edo, pixkate datuz fasismoa datorrenaren mamu hori, nola nahi duten euren burua aurkeztu, fasismoari aurre egingo dion, ente hori bezala, edo figura hori bezala, ez? Zentzu horretan, helduleku nahiko klasiko bat, alderdi ezkertiarren partetik, baina nola ez, bere trampa daukana, ez? Horretarako erreparatu besterik ez dago azken 4 urtei, historiako gobernurik progresistena deitu den hori egonda agintean, eta hori ez da inola ere freno bat izan, fasismoa bere adierazpen guztietan edatu dadin, bai botoi dagokionez, ikusigulako gorakada bat egon dela, fasistatzat jotzen diren talde horien aldeko botoen aldetik, baina bestela ere, bestelako adierazpen fasista batzuen edapen bat egon dela,
ikusi da. Orduan ikus dezakegu nola realitatean, agintean gobernu progresista bat egotea ez den traba bat edo ez den derrigor traba bat adierazpen faxista horiek zabaldu daitezen eta indarra har dezaten, ez? Nik uste horrekin eta fasismoa edo demokraziaren arteko dikotomia faltsu horretan ere kontu zibilia dela eta argi geratu dela ere guri bai inporta zaigula edo bai erreparatzen diogula Voxe gobernura heltziak edo euki aldaben arriskua. Gehien bat, ikusi dugulako ere, azkenengo urteetan, beste gobernu batzuk ere proposautako edo aplikautako neurriak. Horren adibidea, Brasilen Bolsonaro propaganda komunistaren aurkako ateratako dekretuak, Voxek berak kanpaina elektoralean irakasle kritiko edo alternatiboen aurkako purgak edo inspekzioak areagotuko dituela proposatu du. Melonik Italian rabeen aurkako dekretu horretan biltza eskubidea debekatzeko aukera hori dago. Evidentemente inporta zaigula hori eukitzea. Esaten duguna, edo benetan mahai gainean jartzen duguna da, ezin dela bukatu edo fascismoarekin, bere erruan dagoen kapitalismoarekin bukatu gabe. Eta saltze duten eskertiar edo bandera antifascista hori altzatu duten guztiak da kontrakua defendatzen dutenak. Beraien iritziz, kapitalismoa eta fascismoa bai dia banatu daitezken bi elementu, inungo erlazio bat bai dakatena, baina ez dianak erro berdinetik edo jaiotzen. Ni zentzu hortan, esan desunan aretiken, ez? Aldetik nik uste duna da, guztiz kokau erdela garrongo egoerie krisi testu inguru baten, inolaz ezin dana deslotu hortatiken, nun bai Europatik atozten eta bai esango dugu orden sozial kapitalista beha mantentzeko hartu ere izan dituen neurrile sozialdemokraziek orokorren izan dien guztiz autoritaio eta antiproletaioek, naiz eta behaiek beste diskurtso batekin saldu, ez? Orduan, ITB da alako kaldo de kultibo bat bezala, ez? Hortze be, nun bai izaera reakzionaio eta individualistak indikenda areagotzeko aukera danak maigainin jartzeituen, eta bai gelditzeiek guzti horren, esango dugu, marka blanka bezala, ez? Hau da, beheraken diskurtzue eta benetan praktikan eman behar dituen neurrien artin dago holako ez eskontza bat, nun, esate duna, hartzeituen neurriek eta benetan hori neurri horiek eina alizeteko sortzen testu inguruek albideratzeu benetan idea fascista, reakzionaio eta individualistak, ez, oindiken da pisu gehiago hartzeko gaur egungo gizartien, emanez atik irikile esango dugu, esan dago, bai alderdi fascista, bai ertetze den orko, paralelo gertetze den infraser mundu hori da nahi bezala, ez, bai alderdi formatuen edo bestelako olako espontaneo, movimiento espontaneo ezberdinei. Bai, argi geratzea, proposamen eskertiar guztiek edo bere atzian dakaten promesa faltsu guztio hoien atzian kaldo de kultibo bateo sortze dutela fascismoa bera garatzeko, promesa faltsu horren atzian dagoena da frustrazioa, behin da berriz beraien bizi baldintzeneko kaskartze bat, eta horrekin erantzule bat bilatzean behar horri daumai gainean, eta askotan fascistak dira hori kapitalizatzen dutenak. Baina hortaz aparte, eta kontu zandi ibilbia da, fascismoa ez dela justo alderdi batzun elementu bat, baizik eta kapitalismoaren aurpegi krudelena edo garbiena, hau da, maskarari gabe gobernatzen den diktadura bat, eta horrei erreparatu behar zaio gehien bat estatu burgesak edo betetzen duen funtzioa. Eta azkenengo urteetan eta azkenengo hamarkadetan emondan biraketa autoritario horrei erreparatu behar dugu, ikusteko benetan nun dagoen fascismoa eta ikusteko benetan nun konbatitu biogun gure ikuspuntu batetikan, zen neurri onartu dian azkenengo urteetan bandera eskertiar baten pian, hitz egin aldo COVID garaian emondako neurri guztiak, edo gure oinarrizko eskubideak diazenak salbuespenak dituzte, orduan ez dira oinarrizkoak izango, beti kendu albaldin badira. Horrekin ikuste dugu nola sozialdemokrazia parte aktibo dan eta eskertiarrak parte aktibo diran biraketa autoritario guzti horretan eta sortze dutena da autoritarismoari ateak irekitzen ari diala, parez pare. Fascistak heltzen baldin badia momentu batera gobernura ukiko dute alde batetikan baldintza kultural batzuk, jendia prest egongo da neurri autoritario horiek onartzeko, baina liberian mekanismo juridiko, instituzional guztiak ere ja martxan egon dira. Adibide bat emotearren ere, poliziarekin emoten nahi da zen eztabaida guztiak, poliziaren figuraren beraren zuriketa guztia, eta horretan benetan parte aktibo diala, eta horren erantzule zuzenak diala, eta horregatik seinalatzen ditugu. Zentzu horta hori hortu da ez, nola momentu baten
esango dugu fascismo ebea irudikatze baldin bare, izango du burgesilekiko eta demokrazi burgesakiko olako zea independiente bat bezala, momentu baten bloke horiek guztiei funtzionala baldin baz asko benetan bai diskurtso eta bai jarrera fascistak, momentu autoritario eta izango du krisi testu inguru baten behen ordena kapitalisti mantentzeo, funtzionala momentuen olako alderdiek ukikoituela baldintza guztiek behaien programa politiko aurrea emateko, benetako orduan zu epaituzun hainbat herrialdetako ordezkaritza fascista bezala gaur egun ezautzitugunak, guztiz funtzionala ez eskoelako momentu honetan, eta inolako independentzi politiko batetik ez den jodatzen baizik, eta nolako diskurtso zango du, olako programa interklasista hori ez, garatzeko gaitasune nolaken gaur egun momentu baten nun, olako bizion klase ertainen proletarizazio prozesu baten, behaien interesa, behaien galdutako migaja minimo horiek ikusteituen aukera bakarra olako proiektu eta programa politiko guztiz reakzionaio eta debilen aurkako esango dugu eta proletarguen espresio anitzen kontrako mekanismo neurri hartu ez. Bai, eta komentatzen ari garen ideia desberdinen aritik, nik uste dut matizatzekoa edo nabarmentzekoa dela, nola fasismoaz hitz egiten dugunean, batetik ezin dugun hitz egin sigla jakin batzuetaz bakarrik edo alderdi jakin batzuetaz bakarrik ez. Orokorrean ikusten delako, estatuaren partetik joera orokor bat izaten ari dela fasistizazioarena ez, edo ala izendatu izan da sarri. Horrekin lotuta neurri autoritario desberdinak kolore guztietako gobernuen aldetik etortzen ari direnak, neurri antiproletario guztiak baita ere gobernu desberdinetatik etortzen ari direnak, adibide berri batzuk edo aktual batzuk ekartzeko, Espainiako estatuan bertan, azken urtetan izan diren neurri desberdinak, antiproletarioak, izan lapurreta txikiak gogorrago zigortzeko neurriak, izan okupazioa bera are gehiago zigortzeko edo are gehiago zailtzeko neurri desberdinak, izan desokupazio enpresak impunitate osoz jarduteko margen horiek guztiak, orduan ez gara ari hitz egiten, esan bezala, talde politiko jakin batzuetaz bakarrik ez, joera orokor bezala ulertu behar dugu instituzionalizatutako joera hori. Eta horretaz gain, baitare jada atera den kaldo de kultiboaren ideiarekin lotuta ez, esango nuke garrantzitsua dela ere bai, nabarmentzea edo erreparatzea nola gizartean bertan indarra hartzen ari diren ideia fasistak, izan ideia rasistak, izan pobrekiko gorrotoa, okupekiko gorrotoa, etorkinekiko gorrotoa, homofobia, eguneroko zerbait da, eta nik uste dut ikusten dela indarra hartzen ari diren diskurtso batzu direla. Eta batez ere, eta kezkagarriena dena, gazte belaunaldi batzuen artean, ez? Adibide tonto bat emateagatik, gazteek hainbeste kontsumitzen dituzten sare sozialetan adibidez, zein pixu eta zein ospe hartzen ari diren, guztiz fasistak eta erreakzionarioak diren ideiak zabaltzen dituzten pertsonaia desberdinak, ez? Eta nik uste dut hori ere badela tentuz hartu beharreko zerbait, diskurtsoa bera dela azkenean kale mailan esango dugu indarra hartzen ari dena eta nola ez den joera fascista soilik instituzionalizatuta dagoen zerbait, baizik eta zerbait askoz ere orokorragoa den. Badirudi hor, gaztien arteko elementu horretan edo, mundu guztia gaur egun ekologista denean, feminista denean, normak ja sarritago zenien, horren aurka jutea, bihurtu dela, zentzu baten, lo guai, lo transgresore eta holan, eta hori gaztien artean, inkonformismo puntu horretatikan eta autoritatean kontrako horretan, bere errotzen aidan elementu bat da. Ni zentzu horretan ikuste guztiz garbile gala ez, lehen aipauta bezala, nun testu inguru baten hartio erdien neurri autoritario batzuk orden sozial hori mantentzeko, nun berdan baita ere lan kultural hori eitie, neurri horiek ondoen kaja balizeteko gizartien ez, eta hor ikuste dut, ikuste da bide garbile gala, okupazioen gaiekin gertau izendan bombardeo mediatiko dana, ze horrek albideratzeu hainbat elementu kolpatzi izen aldana etorkine, izen aldana pobrie directamente, polizien autoritarismo guztie eta maila guztietako neurriek hartzeko bideo hori irikitzie, eta inkluso, baita ere, pilar nagusile, esango dugu gizarte buruz kapitalistin, jabetza pribauen apologien guztiz total baitie, baina alde hortan baita ere,
adibidez, desokupa bezalako personaje batzuk, ez, gaur egun, garai baten izango zinak lau kolgau militar itxura zeakin pobre kolpatzen, gaur egun nola dien ordena eta ez gizarte, esango dugu demokrazia ailatze eztan eta behain legik ailatze eztin neurri hori eta behe garpegi jematuena ordena jartzea atoztenak eta nola dien olako espresio fascista batzuk, esan da bezala ez, jendien idolo bihurtzeienak, jendientzako referentie dina, eta azkenin nazi deklarau batzuk goitera tatuaja ez bedeta, izen altzana ez, garai batean ikusi altzan, esango du, blokei reakziona iunak gaur egun, nola den, eozein pertsona, eozein perfilentzat eredu bat ez jarraitzeko mogua. Bai, nik uste hor, eta elementuak eta bota dituzue, realki nahi baldin badu, benetan, fascismoan goraka da honi aurre egin, ikusi gau nundikan edatea ben, nundikan hornitza den, bere diskursua, bere militantzia eta nundikan. Hortikan, ikusten baldin baditugu, eta ia urten dira elementuak, asko edatea hau fascismoak edo fascismoaren programa historikoak, asko edatea hau desorden egoeretan, krisi egoera horietan, bera agertzeko, zentzu baten, berak sustatzea hau desorden hori eta kaos puntu hori, bera agertzeko gero ordeneko agente moduan. Aldi berian ere, historikoki bere militantzia eta bere base soziala eta apoio handia auki da, bere egoera ekonomikoa galtzen nahi dan sektore hori, zentzu horretan klase ertaina izango zana. Gaur egun, zuk komentautakoa, sobre todo, jabetzan terminotan, la España de los propietarios y no de los proletarios, edo esatean esaldi horretatikan, bere estatusa galtzen nahi dian guztio, horiek nola elikatze duten gaur egun diskurso fascista horiek. Eta hortaz aparte ere, estatuan eta munduan emon diazen aldaketa desberdinekin ere, estatua gaur egun betetzaren funtzioakin ere, olako regenerazio nazional bat emotian ideia hori, eta buru jabetza termino estataletan berriz hitz egitiana ere, hor agertzea hor importantea, estatua berriz be armatzia, lehen 20. mendian zana, hor frente obrera izan alda adibide nagusienetako bat. Nik uste elementu klabe bat daola, guzti honetan dala, diskurso fascista guztietan dala irrazionaltasuna, hau da, egoera edo arazo sozial oso komplexuei, aterabide simple eta argi bat emotia. Zeinek da gaur eguneko krisiaren ardura. Ez dakize gutxiengo sozial batek, menak, transek, identitate politikek, eta hoien aurka olartu bia dela. Ideia horiek errotzen nahi dira, eta horiek nola elikatzen dian, gehien bat irrazionaltasunan termino horietan. Eta gure aldetikan ere, borroka hori emon bida da, benetan gizarte honen arazuen errua ondo kakatzeko, eta borroka ideologiko eta borroka kultural handi badakagula aurretik. Guzti sentimentuta apelatze dela, irrazionale politikoa baino gehiago, eta gaur egongo gizarte individualista hori nun daon guztiz ez espandiuta, asko zerrexo da horra apelatzea, eta hor eskaintzien neurri konmila hartin erresak ez, minetako arazuei errotik heldu baina. Eta adibide praktiko bat jartzearen irrazionalitatearekin eta baita ere sozialdemokraziaren eta fasismoaren arteko harremanarekin, nik uste, lehen aipatu dezu, baina oso argi ikusi zala COVID-aren garaian, alderdi politiko guztiek, sozialdemokratek ere elkarrekin blokean jarron zutenean, neurriera bat autoritarioak ezartzerakoan, hor sektore kritiko bakarra edo benetan egoerarekin pozik etzeon eta sufritzen ari izan jende horrek ikusi zuen aterabide bakarra edo erantzun bat ematen zion bakarra izan zala ultraeskuina. Eta ultraeskuinak hor, WhatsApp taldeak infiltratzen zituzten eta hor nahiko interbentzio kultural potentea egin zuten, sektore deskontentu zeuden sektore horien guztien amorrua kanalizatzeko eta sartzeko baita ere movida oso irrazionalak, COVID aiziala hegazkinetatik botatzen, eta bartan eguzut horro oso ondo ikusi zala, ezin zala ulertu hori sozialdemokraziak eukitako papera kontuan hartu gabe. Fascismoak izaera antisistemiko bat hartza dela. Hau da, norma eta esarrita dagoenaren kontrakoa. Eta horrek beti mobilizatza hau jendia. Bai, eta mobilizatzea aipatu duzunez, nik uste dut, aurreikusgarria dela, jadanik gertatzen ari da, baina uztaileko hauteskundei begira, behin eta berriz entzungo dugula, ez? Fasismoa gobernura iritsi ez dadin X bozkatu, fasistak ez daitezen agintera iritsi X bozkatu, eta nik uste dut horre, azpimarratzekoa dela, jadanik aipatu dugu, baina azpimarratu behar dela, fasismoari ez diogula boto bidez aurre egingo. Eta zentzu horretan, tokatzen zaigula defendatzea
politika erradikalak eta politika iraultzailea egin ahal izateko baldintzak, badakigulako politika erradikal eta iraultzaile baten eskutik soilik etorriko dela faxismoari aurre egin ahal izateko aukera. Eta zentzu horretan nahiko nuke nabarmendu baita ere, nola etengabe ari diren politika horiek egiteko edo politika erradikal hori egin ahal izateko aukerak eta baldintzak erabat deuseztatzen, debekatzen eta murrizten, ez? Horren adibide bat izan daiteke, jadanik komentatu dugu, baina kalean faxismoari aurre egin ahal izateko baldintzak etengabe okertzen joatea eta orokorrean violentziaren kontrako diskurtso hori hainedatuta egotea, polizia indarrak etengabe egotea jasartzen faxismoari kalean aurre egiten ari diren protesta eta militante desberdinak. Orduan, zentzu horretan, badagokigula baita ere, defendatzea faxismoari aurre egin ahal izateko eta politika iraultzailea egin ahal izateko baldintzak. Eta baita ere horre matizatzea, baldintza horiek eta politika egin ahal izateko aukera horiek murrizten ari direnak, edonolako gobernuak direla, gobernu ezkertiarrak barne eta sozialdemokrazia orokorrean barne. Bai, nik uste hor bi elementu daudela ez, bai poliziala eta kulturala, indela bi lanketa horiek, bai errepresibo eta lanketa kulturala ipadezun bezala, violentzien kontrako olako, batekin, ez dia inbeste urte, hemen falangekuk autobus mierda tekartzen zenin bai Donostira, o bai Iruña, honek zu hartzezula basikamente, eta gaur egon, ez lau kanpai jotzeitu behin diskurtu zaitzeko, eta eman ber inaldan gauzaik irautzailina hori dela. Nik uste hori esan dezuna ez, bai igual antifasismue ornitu erko litzekela oindigen da gehiago gaur egun alternatiba erreal bat kapitalismuei eta orokorrien datozten espresio fascista hoi alternatiba erreal bezala gauzagarrietan proiektu politiko batekin, zen nik uste, ongizate garaiek eta mukien itun urte batzutan bai olako movimentu heterogeneo horrek eman altzula benetan antifasismun kontrako diskurtso batekin berezea, rekorrido historiko orokor batetik, eta momentu hortan antifasismuek eta entzakeben behin elementu soziokulturalatiko, lehen aipaiten hainbat kontuatik, baina bai ikusi eula horren gainbera bat, eta horreala benetan alternatiba erreal bat eskaintzeko, proiektu politiko sendo bat atzetiken atxikita ez dakenin, nola ez, jendik berdun baita ere, ikustie realizablidan eta egikaritu aldan proiektu politiko baten sostengatzie, esango dugu, deskontentu o anti hori dana, ez? Hene uste hori gelditzagula, hornitzie benetan antifasismuek olako indarra ukidun bai lekuaten bai Euskal Herria izen aldana edo baita estatu mailan, hori hornitzi eta benetan ematie benetan fundamentuan un jendientzat eredu izen aldun eta uki aldun baita ere, hori perspektiba bat nun erantzun alko joan gaur egungo gizarte eredu honi buelti emateko elementu realizablea bezala. Baina horkez badauka beste zer esateko, bukatutzat emango dugu gaurko burdinezia eta gaurko burdinesiarekin batera aurtengo denboraldia. Besterik gabe, eskerrik asko zuei eta eskerrik asko ikuslei ere eta udara atsegina izan dezazuela.